Dagoeneko indarrean dira 0-3 urte arteko haurrak dituzten familientzako 200 euroko laguntzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Horiez gain, 3 eta 7 urte bitarteko haurrentzako ere aurreikusi ditu Eusko Jaurlaritzak. Seme-alabak hazi eta mantentzeko laguntzak 200 eurokoak dira 3 urte bete arte eta familia ugarien kasuetan 100 euro gehigarri beste seme-alaba bakoitzeko, horiek 7 urte bete arte. Iñigo Urkullu lehendakariak 2022ko maiatzean iragarri zuenez, neurriaren helburua da jaiotza tasetan joera negatiboa aldatzea. Bere aldetik, Lidia Amilibia gizarte politiketako sailburu ordeak nabarmendu du oso neurri garrantzitsua dela. Laguntza hau, hilero jasoko da, eta erronka demografikoako estrategia barruan egiten dugun apostu sendo bada. Esan behar da baita ere, eskaerak martxoaren batetik aurrera eskatu ahal izango direla eta atzera eragina dutela gain. Arratsaldeon, martxoaren 3 elkarteak memoria gunea sortzeko erakundek emandako pausoa ospatu du. Hain zuzen ere, elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta memoria gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Hala, aste honetan Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Gobernuaren kontseiluak argi berdea dio, Arabako Foru Aldundiak martxoak 3 memoria gunea fundazioan patruik izan parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzailea onartu ditu. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela gasteiztar asko eta askoren nahia 1976an izan ziren gertakari tamalgarri haien inguruko aitortza eta memoria egin. Eusko Jaurlaritzak jakinarazi duenez, gaur goizean preso bat hilda aurkitu dute Martuteneko espetxean. Zehazki, erizaindegian zegoen presoa, mina zuenez hango ziega batean hartatzen ari zitzaizkiolako. Espetxeko zaintzaileak ziegak irekitzera joan direnean aurkitu dute. Hilik 57 urte zituen eta behin-behinean zegoen preso. Zabaiako espetxean bestalde preso zegoen 22 urteko gizonezko bat ere hilda. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak jakinarazi duenez. Jaurlaritzaren arabera gaztea hilda aurkitu zuten kartzelako funtzionarioek medikuei abisua eman dieten arren ezin izan dute ezer egin. Hildako pertsona hau ez zegoen suizidioak prebenitzeko protokoloaren barruan, ez zelako erabaki hori aktibatuko zuen daturik edo zantzurik aurkitu. Guardiako epaitegiak ere egin beharreko pauso guztiak eta auzipean geratu da beraz. Eta espetxeak bere aldetik, ikerketa justizia zuzendaritzak informazio espedientia zabalduko du, gertakariak zehazteko eta Elak eta Alabek 2010ean erabaki zuten 2 erakundetatik alde egingo zutela. Hala Elak kritikatu du Lab normaltasunez osalanera eta Nafarroako institutura bueltatzea. Hori dela eta Elak bakarrik egingo ditu mobilizazioak. Bien bitartean Labek ohar bitartez azaldu du harrigarria dela Elaren argudioa eta gogoratu du 2018 arte Nafarroako Osasun Publikoaren institutuan parte hartzen zuela. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Pehatzen genuelako, organo horietan ez zegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Bestalde, Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko 3. bilera izan dute. Hurrengo batzarra martxoaren 15ean izango dute. Negoziazio mahaia adegi patronalak eta ELA-LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute. Sindikatuek adegiri exigitu diote proposamen zehatza aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako hurrengo bileran.
Patronalak berriz ere ez du ezer ekarri bilerara, hortaz uste dugu patronalen negoziazioa luzatu nahi duela, arindu beharrean. Jarri ditu mai gainen ez eduki zehatzak, zehaztasunik ez du eman, baina akordioa osau alko luketen nolabaiteko planteamentu horiei jarri dizkie mugak. Ikusten dugu aurrea pausok etorri partez, etorri zezkigun bakarra izan dielatzea pausok eta mugak. Enpresak KPI-an portzentajea produktuen azken prezion deribatzen badabiltzala, beraz esango dugu enpresan egoera. Eta kulturan Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren festivalak lanak aurkezteko epea ireki du. Otsailaren 27tik maiatzaren 15era filmak aurkeztu dezakete interesatuek. Jaialdiak 8.000 euro inguru banatuko ditu sarietan. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Indarrean dira 0-3 urte arteko haurrak dituzten familientzako 200 euroko laguntzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Jaurlaritzaren arabera 75.000 pertsona inguru baliatu ahalko dira laguntzaz. Indarrean dira 0-3 urte arteko haurrak dituzten familientzako 200 euroko laguntzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Laguntza hau hilero jasoko da eta erronka demografikoako estrategia barruan egiten dugun apostu sendo bada. Baina nork eska ditzake laguntzak? 3 urte arteko haurrak dituzten familiek eska ditzakete eta hilero 200 euroko diru laguntzak emango die Jaurlaritzak seme-alaba bakoitzeko. Eta familia-ugariek 3. seme-alaba edo ondorengo bakoitzagatik horiek 7 urte bete arte, hilean 100 euroko gehigarria jasoko dute. Alabak edo semeak 133ko edo hortik gorako desgaitasuna edo mendekotasun egoera aitortu badu, aurreikustako laguntzak bikoiztu egingo dira. Martxoaren 1ean ireki dira laguntzak eskatzeko epea eta 2023ko urtarrilaren 31 arte egongo da zabalik. Esan behar da baita ere, eskaerak martxoaren 1etik aurrera eskatu ahal izango direla eta atzera eragina dutela gainera. Laguntza horiek gainera bateragarriak dira egungo kenkari fiskalekin eta baita dirusarriak bermatzeko errentak seme-alabak izateagatik jada ematen dituen diru laguntzekin ere. Bestalde, erditze anizkoitza duten eta adopzio anizkoitza duten familiek aparteko diru laguntza jasoko dute hilerokoaz gain. Bestalde, gaur sartu da indarrean, turismorako etxebizitzak mugatzea helburu duen Euskal Hirigune Elkargoko konpentsazio legea. Hemendik aurrera, bizitegi bat turismorako erabili nahi duen jabeak, bestelako lokal bat bizitegi bilakatuz konpentsatu beharko du, bestela ez du etxebizitzaren erabilera aldatzeko baimena eskuratuko. Zailtasunak dituzten gero eta alokatzaile gehiagoren deiak jasotzen dituela eta aldak egunero alokatze kontratu iruzurtien praktika masibo bat ikusten du. Hiri elkargoak partikularrentzat eman dituen arauak pertsona moralei zabaldu behar dituela eta galdikiteko konpentsazio neurria plantan ezartzea eta konpentsazio gogor bat zinez zaila eginen duena betetzeko. Konpentsazioa behar dugu Airbnb bezalako apartamentoak ez zabaltzeko eta hemen bizitzeko urte guztian behar ditugun etxebizitzak errekuperatzeko.
2022an 61 pertsona hil ziren lanean eta 2500 lagun lan gaixotasunengatik elaren arabera. Bestalde, elak salatu duenez, labek osalanetan Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki du. Hala, elaren esanetan, labek bertan behera utzi du lan istripuei eman beharreko erantzun bateratua. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Pehatzen genuelako, organo horietan, etzegoela borondaterik, langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Behatzen dugulako, gaskoz gehiago baldintzatzen dela, kalean langileekin, organo horietan, mahai baten inguruan eserita baino. Eta hori da bertan bera geratuko dena, eta hemendik aurrera, elak bere aldetik eta labek ikusiko guztelan, baina erantzunak alde bakarrez hartu beharko ditugu. Eta organoetara bueltatzeak, ondorio praktiko argi badu, eta orokorrean ela eta laben arteko elkarlana zaildu egiten dela eta Comisiones Obreras eta UGT-rekin izan dezaketena erraztu. Eta guretzat gai oso sentiberak diren gai batzu elkarrekin landu nahi izan ditugu eta zaindu ditugu. Eta hau ere galtzeak asko zailtzen du etorkizunean elkarlanean aritu ahal izatea. Gipuzkoako metalgintzako lan-hitzarmena negoziatzeko 3. bilera izan dute. Hurrengo batzarra martxoaren 15ean izango dute. Negoziazio mahaia adegi patronalak eta ELA-LAF Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute. Sindikatuek adegiri exigitu diote proposamen zehatza aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako hurrengo bileran. Izan ere, salatu dutenez, patronalak gainontzeko lurraldeetan adostutako eduki txikiak inposatu nahi ditu. Patronalak berriz ere ez du ezer ekarri bilerara, hortaz uste dugu patronalen negoziazioa luzatu nahi duela, arindu beharrean. Jarri ditu mai gainen ez eduki zehatzak, zehaztasunik ez du eman, baina akordioa osau alko luketen nolabaiteko planteamentu horiei jarri dizkie mugak. Ikusten dugu aurrea pausok etorri partez, etorri zezkigun bakarra izan dielatzea pausok eta mugak. Enpresak KPI-an portzentajea produktuen azken presion deribatzen badabiltzala, beraz esango dugu enpresan egoera ona da. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Hurrengo egunetako beste sindikatu deitea gure artean elkartu eta nolabaiteko mobilizazio batzuk adosteko patronalan jarrera aldatzen dan. Negoziaketa oraintxe hasi da, baina garbi da ona da, ez badao eduki nahikorik edo negoziaketa momentu batean agortzen baldin bada, guk bai konfrontaziora juteko autua hartuko deula, eta egia dare bai beti esan deula, azkenen batasunak indartze gaitula. Oraingoz badakiguna eta gure konpromisoa da asanbladak egitea gure komarketako afiliazio eta militantziarekin. Gai zaldatuta memoria gunea sortzeko erakundek emandako pausoa ospatu du martxoak 3 elkarteak Gasteizen. Hain zuzen ere, elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Hala, aste honetan Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak parte hartzea onartu eta estatutuak sinatu dituzte.
Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela, prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela Gasteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak martxoak 3 memoriagunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presozio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021an adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela memoriagunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Iruñara Salto Labriteko pasarelaren obretan legez kanpoko gainkostua egon dela salatu du Iruñeko EH Bildu. Koalizioaren arabera, hasierako aurrekontuarekiko alde handiagoa da legeak baimendutakoa baino eta horri ihes egiteko Enrique Mailaren udalak zatikatu egin du ordainketa. Pasaden astean Iruñeko Maila alkateak Labriteko saldainaren berrirekiera ekitaldia egin zuen. Hori bai, Navarra Suma bakarrik egon zen inaugurazio horretan, ez baitzen beste alderdietako ordezkaririk agertu bertan. EH Bilduk Navarra Sumako obra hau iluntasunez kudeatu duela salatu du eta obraren kostu erreala ikertzeko batzorde berezi bat eskatu du. Jakin izan dugu batetik izkutatzen aritu direla txosten bat aseguradorak egindakoa, nun gezurtatu egiten den Enrique Mailak eta bere taldeak esan dutena. Beritu txostenean esaten da espresuki konponketa hau antiekonomikoa dela. Beste modu batez esan da, guk hasieratik esan genuen teknikoki obra hau ruina bat zela. Labriteko zanlaina 2016tik izan da itxita, eta legegintzaldi hasieran Enrique Mailaren udaltaldeak 24 ordutan zabalduko zuela adieraziarren 4 urteren ostean ireki du. Hori gutxi balitz hasiera batean kostatu zenaren diru bikoitza bideratu diote konponketa lanei. Honen inguruko xehetasun gehienak oraindik ere ez ezagunak dira. Konbentzituta gaudela, persuadituta gaudela UPNek obraren inguruko ordainketak zatitu dituela eskutatzeko gastuaren 70% baino altuago dela desbideraketa eta beraz legez kanpokoa dela. Ez izan inolako zalantzarik ez gaurtik aurrera konpromiso irmo bat hartu nahi dut zuekin. Hau da, espediente honi eta inguruan duen guztiari irekiko diogu auditoretza prozesu sakona gobernura iritsi bezain pronto eta hori okerz banago gertatuko da ekainean.
Iruñeko udalaren Navarra Sumaren azpiegitura proiektuen artean polemikoenetakoa izan da Labriteko saldainarena legegintzaldi honetan. Honen atzean dauden itzalak eta zalantzak argitzeko bidea hartu du EH Bilduk eta denborak arrazoia emango diela uste dute. Bartos Rogalak Pablo Gonzalezen auzia hasieratik hartu duen abokatu poloniarrak elkarrizketa bat eman dio ITBri eta han berretsi du Poloniak oraindik ez duela abiarazi kazetariaren kontrako auzibiderik eta beraz ez dagoela hura epaitzeko datarik. Esan duenez, haren auziaz arduratzen diren abokatuek badute Poloniak egiten dizkion akusazioen berri, baina ezin dute inolako informaziorik eman horretaz. Hala ginez gero, abokatuak ere akusatuak izateko arrisku leudeke. I think, but it's only my opinion, it has nothing in common with prosecutor, with the court, that between 3-4 years it's not easy to live in this kind of conditions, but he accepts this, and I think that for now his physical and mental condition is okay. Zaintza eredua eraldatu den aldatzeko hori aldarrikatuko du Euskal Herriko mugimendu feministak heldu den martxoaren 8ko mobilizazioetan. Ohi bezala, manifestazioak egingo dituzte Euskal Herriko auzo, herri eta hiriburu gehienetan. Eta aurrean dugun zaintza sistema heteropatriarkala suntsitzeko, martxoaren 8an Euskal Herriko kaleak hartuko ditugu. EAJak, PSNek, CNek eta Confebaskek zaintza behar desberdinak merkantilizatzearen, privatizatzearen eta haiekin espekulatzearen ardura dute. Kultura arlora salto, Gipuzkoan 6 milioi euro bideratuko dituzte kultura eragilei laguntzeko. Informazio gehiagoren berri izateko Udane Arbeo lankidea izan dugu gaur goizean Donostian. Azken 4 urteetan 21 milioi euro inbertitu dituzte Gipuzkoako kulturan eta hain justu aurten Piztu Kultura 2023 planak 6 milioi euroko dirulaguntza eskainiko du. Pandemiaren ostean martxan jarritako dirulaguntzak dira honako hauek eta kultura sektorean zegoen krisiari aurre egina zitzaion. Momentu honetan lurraldean kultura proiektua garatzeko finantzaketa nagusia bihurtu da eta aurtengo Piztu Kulturak 5 lan lerro jarri ditu azpimarratuta. Lehenengoa kultura ehunerako laguntzak lirateke, bigarrenak udal eta museetarako laguntzak, hirugarrena sortzaileei zuzendutakoak eta azkenik ditugu enplegua sustatzeko jarduerak eta proiektu estrategikoak. Isa 6 milioi euro, baina azkenerako gu konturatuta gauz eta onartu behar dugu diru hau, milioi hauek, zera kopuru hauek, palanka baino ez dira martxan dauden eta martxan jarri nahi diran proiektu guztiak sustatzeko eta eragiteko.
Somos Luba, encantada de conocerte con tu Luba. Vive al ritmo de tus sueños donde estés. Tírate sin miedo, emergerá la red. La causa es del efecto que es amor. Movimiento, somos Luba. Somos Luba. Somos Luba, encantada de conocerte con tu luz. Eta kiroletan bi urratsera baino ez dute Espainiako Kopako finala Osasunak eta Atletikek, eta aurrenekoa gaur egin nahi dute Sadarren jokatuko den neurketan. Partida historikoa da gorritxoentzat, aurrez soilik 5 aldiz jokatu baitituzte Kopako finalerdiak. Atletikentzat ordea ez da gauza berria, azken 3 aldietan iritsi dira finalaren atarira eta 3tik 2 gainditu dute kanporaketa. Jose Angel Iribarrek 80 urte bete ditu eta ospakizun gizara Athletic Klubek ekitaldi ezberdinak antolatu ditu zarauztarra omentzeko. Nik uste behar daula referentzia bat zelaian, baina referentzia bat futbolean eta bizitzan. Atletiko historia eixeixa atezainakin idatzi leikela. Kateak jarraitzea. Eta hemen garrantzien izan beti izan dut. Garrantzia handia eman zaio gure zaletu jakintzu honeri eman dio atezainaren. Zein dagoen ate ondoan. Hori nire hasieratik sentitu nuen eta alan izan da. Orduan, garrantzia da hor lan berezi bat egitea ere, porque merezi du pena. Eta orain dugu fenomeno bat, Pello Agirreoa, dana oso begira leona, ondo ikusten duena. Gauza gutxi be esaten dagoena, kanpo bautz eta... Oso gaina gero oso ona, gauza bat oso diskretoa. Hoxe gudat esaten. Orduan, eta etorkizuna hortikan dator. Eta datozen atazain gazteak ere, nik sentitzen da jutsu hori, ondo aukerauta daudela eta ondo landuta. Hor lan handia dago. Eta hori be, etxen da apurroak katai bezala, Pelloengo apurroak antxineko futbolokin eta gaurko futbolekin be bai. Importantea da kate hori ez etetea. Hoxe. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Haize Arrosaren Tortolarainoa bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte.